Hori zapatu entzuten derroizea eta bestua esun da badago partido jokatzeko, beti da berezize espetxin jokatzea, lagunona kontra. Eta hori, bestua esun ez gaude asko, ostaude asko partido hori jokatzeko aukeri eduki denak eta hori, badago. Eta aparte, ingurune, ustez, erreixen badagolako hori, ikustea jendik hauel kalinda eta erran kalindak irauta esateula zapatun irazen berdia o gauzak esatetxula eta uste jende desente etorriko ala zapatun errendita. Gero ja partidu aliatzeko eta jendina hartine aldagelan nerviosismo punture bai, batzu ja antzematezako egonezin hori eta bai da kalindare jendik behin ezer ezatez dizuna, venga, eskutiarra edurre eta irazi eta... Baina, bueno, bai. Nire ustez, irazti importantia, bat izan 3 puntuak egin. Eskutiarra iraztire positibo beti, bai. Punto fuerti ustez, talde oso zendu da. Ez da, azkenengo urteetan, urte desentetan dago 3. mailan, da azkenengo urteetan gaina temporada hona egiten, da ondala 2 urtere playoffa jokatzen, da bestan da 3. mailan ekipo fuerte bat dela. Eta urguno bezala, ez da egit, esango nuke ikustea eta jendie eta asko ez dela etortzen ez, nire azkena etorren eze partiduetan irutezat asko txire eta jende geixo, errixe geixo goteala ikustea. Bai, hori importantia, batiz bat, gure artik baino kaleko jende artik nigo altik alde horretan ez da uste, nahitasun jugadoren artik nolako aparteko pike da honik da hori iraztea 3 puntu atea eta importantia da. Beste hori asunto hori netzago gehiago igual kaleko jendien pike horretik. Gu zapatun 3 puntu etorriko gara, ez? Badakigu etxetik kanpoa kategoria honetan puntu bat atzia ez dela erreza. Garmendik bere kanpo zail bat dela eta badakigu 3 puntu ematen nahi badegu gauzek ondo emerko etxula. Eta gero, badago pike hori, azkenin askoria espetxiko pike hori, da uste hor bixe dira importantik ez, azkenin 3 puntu lortzia. Eta gero, espetxiara irabazte horrek emateula puntu hori, gorgullo puntu hori. Gargunia talde zendu haidila izeten, gol gutxi haidi jasotzen. Da emaitza itoberriek izeteko, emaitza oso onak haidila atatzen. Ondo haidila gokitzen, 3. maila eta eukilaik eben aulazi puntu hori da. Itoberriek egila eta esperientzi falta hori. Momentuz oso ondo haidinak ematen, baina igual presillo gehiago daun partio bateno antzeman lehikela. Partidu usta etortzen zalea nahi, animatzeko, bulli atatzeko eta askutara nebele izan behar dela, hortan behitzek, futbolin zailako behar du, baina kanpotik animu jasota erreixo ingo zaula. Hanik, askoritik etorriko egin zalea hoxea nahi, animatzeko, Garmendipe kolore gorriz zea jego eta animatzeko eta gu zaixako gara zelaxen 3 puntu lortzen.